Pausoka elkartea, behar bereziak dituzten umeen gurasoen elkarte Gipuzkoa da. Errehabilitazio egiteko gunea behar dute. Eta bertan, aurrentzat, zein helduentzat, pasajeak, ikastaroak, aholkularitza, eskeniko dituzte. Horregatik, egutegi polit-polit bat atera dute, sosak ateratzen. Bai, argazkiak atera ditugu umetxoekin, eta begira, hau, zuen sukaldean, egokelan, logelan, edo zein txokotan jarrita, dena kolorez beteko duzu, Eta egun bakoitza abentura bilakatuko da. Pausoka elkartea. pausokaelkartea.org Bilotza burua eskua! Sentitu pentsatu ekin! Haupa pausoka elkartea! Iri! Erosi egutegia! Polit-polit jadora!